Urduñako ibilbidea gutxi gora bera 2000 urte inguruan hasten da, momentu hortan lehenengo sektorearen aldeko apostu indartsu bat egiten da, eta besteak beste 2006 urtean transizio ekologikoa dinamizatzeko zerbitzu bat jartzen da martxan, ez? Ekoizpen Orduña izeneko zerbitzua. Momentu hortan argi ikusten da bultzadakada bat behar duela Orduñako lehen sektoreak, ez bakarrik Orduñakoak, orokorrean eskualdekoak, bailarakoak eta lurralde osokoak, eta aurre ikusten da ekoizpen ekologikoak aukerak sortu ditzazkela lurralde honetako baserritarrentzako. Azkenean guk eraman behar dugu aurrera eraldaketa, eta argi eduki behar dugu aurrera begira zeintzu izango diren gure herria nolabait transizio ekologikora eramango gaituzten proiektuak, ez? Bertako merkatuak, kontsumitzailea eta ekoizlea lotzen dituen edozein proiektu. Erakunde publikoek egin beharreko lana nolabait sektorea laguntzea, edo behintzat sektoreak planteatzen dituen aukera horiek ere aurrera eramaten laguntzea izango litzake, eta gero baita ere herritarrak entzutea, ez? Eta erakunde publikoek ere eredua emateko daude, ez? Orduan gauza asko daude elikadura sistema ekologikoen inguruan erakunde publik egin dezaketena, ez? Hor dago erosketa publikoa, hor daude kolektibitateko elikadura ereduak, bere garaian, identifikatu ziren zenbait gabezi herrian, zenbait proiektu aurrera ateratzeko, eta udalak hor sortu zituen aukerak, zenbait proiektu aurrera ateratzeko, ez? Gabezi horietako bazan, eskolak ez zeukala sukalderik, eta askotan elikadura sistema, gure tokian tokiko elikadura sistema aurrera eramateko, behar ditugu zenbait azpiegitura, ez? Eta, modu horretara, udalak gabezi hori identifikatuta, udal sukalde proiektu bat martxan jarri zuen. Sukaldeak kontestu hurbilenean eukitzea, barrok suposatzen du berriro ere, inbertsioak egin behar izatea, administrazio ezberdinetako baimenak lortzea, eta horrek askotan bidea luzatu egiten digu, eta askotan komplikatu egiten digu, ez? Orduñako sukaldearen adibideak erakutsi behar digu, azkenean posible dela baita ere eraldaketa, ez? Eta aldaketa bakarra dakatokia, ez, gure etorkizunean, eta hori da gure elikadura sistemaren transizio ekologikoa, eta horretarako daukagu agroekologia eta elikadura burujabetza.